Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da hau. Parte hartuko dut Euskaraldian, ia saltzadi egitasmoa jarri genurako martxan altzan, eta Euskaraldia horren jarraipena izango dalako. Hau bizi bezala, Euskaraldian bi neurri hartuko ditut. Lehenengoa, lagunekin Euskaraz hitz egitea, eta bigarrena, ez ezagunekin beti lehenengo hitza Euskaraz egitea. Uste dut horrela, ekarpena egingo dio dala Euskarari.